Oso giro txegina. Bai, ez genean hemen ez ditugu notak jartzen. Osea, ez dute presiño hori, ez? Eta orduan ikuste dute batzuk hori ondo pasatzera, batzuk igual hori ez jake ardura, osea, zer egiten duten, baizik eta gustora daude, lagunekin daude, hemen hori, azken aldixan lagun talde asko ere apuntatu dira, eta orduan hori gustora egotera etortzen dira. Ikaslearen arabera ere, azkenian lehen urtean hori teknikak irakasten ditugu, baina gero jarraitzen dutenek ere, azkenian eurek ere igual hobetu nahi dute, edo ja ideia badukote, eskultura gustatzen jake, edo torno egin nahi dute, osea, eurek ere deskubritze dute zeramikaren munduan ze teknika dan eurentzat aproposena edo gehien gustatzen jakena. Eta guk bide horretan laguntzen diegu, ez? Ez da, hori hartzen handixe egin dago azken denboran, ez? Eta jende gaztia animatu den momentuan, hauren ezagunetara zabaldu da. Hor, oin adintarte fijatu naz, adintarte badagoela hor gazteak, lehen zen oso umeak eta helduak, ez? Bai. Oin gazteak pixkat emoten dago. Instagram. Bai, sare sozialetara lotu. Instagram. Instagramen ikusten dituzu pila bat, ceramikan modan dago, hori dudagabe, bai? Eta Instagramera sartzen zaren bakoitzian ikusten dozu gauzak oso errez diala, eta danak egin nahi dut azkenian ceramika. Eta nik uste dut Instagrama zabaldu zanetik eskola honetan, nik uste dut matrikulazioak ere gora egin dutela. Zer erakusten dugu eskolan ere zer egiten dan, oin arte ez da ikusi, ez bat atortzen ona edo erakusketara, ezin dozu jakin eskola honetan zer egiten den. Ikasle barriak eta urte batzuk daruesnak desberdin jokatzen da, urte batzuk daruesnak begia da erakusketa badaukatela buruan. Eta ilusioak inartzen dute, berriek apur bat sorpresa erakusketa egiten omen dela eta prestatzen da bez lanak erakusketara begira baita, baina ez igual horren beste. Personaletik egiten dabe gehiago haurentzako, esain beste erakusketara begira, baina hortarako bai alegintzen gara akabera desentetsuak izatea, edo lanketa egoki bat ikusi izatea, azken baten hori gero reflejua izeteko eskolan egiten dana. Eta frustrazioa kudeatzen ikasten dute hor, kurtso erdi inguruan nik ikusi duten krisi txiki bat izaten dute, eta gero bukaeren ikusten dute, ostras, bai, banabi aurreratzen. Eta gero, animatu dira berriro matrikulatzera, positiboa. Eta pazientzia. Nik uste dut lehenengo gauza eskola honetan irakatzi behar duguna da pazientzia. Eta gero ja hasi zeramika irakasten. 2 urte egon naiz barkatu eskola honetan, eta matrikulazioa gora itxen ari zala ikusitza, azkenian maite aurten ere sartu da, eta orduan, izan da zaiaz, azkenian ere eskola lan asko moten dau, ikasle berri asko dauz, inoiz uste dut ez dela inbeste ikasle egon eskola honetan, orduan hori kudeatzea izan da kriston erronka, ez? Baina, nik uste dut azkenian lortu izan dugula, helburu horiek bete ditugula, eta, posik irakusketa ikusitza nik uste dut posik erabal garala.